Adibide honetan, eragiketa konbinatu bat pausoz pauso ebazten da. Eragiketa honek parentesiak eta kortxeteak ditu, biderketak, batuketak eta kenketak. Eragiketen hierarkiari kasu eginez, lehenbizi parentesiak ebaztzi behar dira, gero biderketak eta amaitzeko batuketak eta kenketak. Kasu honetan, parentesi honetako eragiketak burutuko ditut lehenengo urratsean, eta ondoren beste parentesiko hauek. Hauek ebatzita gero, oraindik kortxeteak gelditzen dira. Kortxete honetan bakarrik kenketa bat dago, hori egingo dut. Eta aldi berean, beste kortxete barnean dagoen biderketa. Batuketarekiko lehentasuna dauka eta. Ondoren, kortxeteko azken eragiketa burutuko dut kortxetak kentzeko, eta aldi berean, nahiz eta beragoko hierarkian egon, biderketa ere egin daiteke, ez diolako eragiketa osoari eraginik egiten. Azken aurreko urratxo honetan, biderketa eta kenketa egonik, biderketa egingo du lehenbizi, eta amaitzeko kenketa.